hainbat herrietatik etorri da, soteraren oiuak, soteraren inguruko oiuak ere entzun ditugu. Erne, astear dira jaun Andreok, astear da playoffa, hasi da, baserri oso garrantzitsua da, gaurko eguna, bai San Miguel ligari begira, eta baita ere, kanporaketa aztertuz. Hemen da Zumaiak mailari eustea du erronka nagusi bezala, eta pentsa daiteke, favoritoen multzoa playoff batean ezatea ez da erraxa. Lau ontzi dira eta lauak doaz guztiaren bila, baina Zumaiak bere maila ematen badu, pentsa daiteke baduela aukera mailari eusteko baserri. Bai, eta ligan aurreneko estropadetan ja atzean geratu zen, eta nik uste dute denboraldian azkar xamarre konturatu zila playoffetara izango zirela, eta nik uste dute prestatzeko denboa izan dutela, ez? Eta hor dauzkate izan dituzten aukera apurroietako Kontxako zailkapenean, horre ikusi zen Camargo aurretik ibili zela, Zumairi 13 segundo atera zizkan, eta nik uste dut gaurko estropadan zer ikusi polita eta asko dagola, ez? Erne badoa eta Santurtzi, hor da sotera! Hasi dira Santurtziarra! Ibon Gaztainazpi oriotarra, prestatzaile arraunlari ere bai, Iker Agirre Zarobe patroilanetan, hor da sotera historikoa berriz ere, onenen artean goian toki bat egin nahian, Asidar Lokupeko lehia, Zumaia lehenengoz, minutuko tartean Santurtzi jarraian Camargo, hor dira Kantabriarrak ere, maila lortu nahian, goren maila hori eskuratu nahian, eta Meire izango da playoffeko laugarren ontzia, eta hauek ere badute bai gogoa iaz galdutako txartel hori berreskuratzeko, baina helburua bi arraun elkarte bakarri lortuko dute, beste biek galtzailearen aurpegia izango dute, bihar Portugaleten kanporaketaren playoffaren bigarren jardunaldia amaitzen denean baserri, eta benetan garestia izango da txartela lortzea. Bai, lan asko egin beharko dute, bi estropade dira, biek erlojupekoa, horre parekotasuna dago, ez dago kalean eta diferentziek, eta pixka bat hori izango da, beren helburua alik eta estropadik onena, gaur 4 puntu daude jokuan, bilar beste lau eta bilen batuketa erabakiko du gora norrigo edo goien dagona geratu, badakigu zarut bera jetxi dela eta leku bat hor badagola ja, eta bestea Zumaiak defenditzen du berea, ikusi behar ze gertatzen den, eta esan hemen kae bate hortan bitan onena Santurtzik denboraldian zehar erakutsi dula, eta Camargo hurbilen, zailkapenean punto baten aldea bakarra Santurtziarren alde, eta gaur ikusiko da nola ze alde eta erabakitzen den, ez? Orantxe abiatuko dira Moañako berdeak, Meira arraun elkartekoa. Abiatu dira! Hortxe ditugu Jose Ferral prestatzaile, Antonio Vicente Casqueiro patroilaneta, hor dira Galiziarrak, urte gora beratsua izan dutela klubarruan, eritzi kontrajarriak planteamentu buruz, batzuk gora begira, beste batzuk salantzekin, hori ez da ona izaten, baina mentxe dira, eta klub honek badaki zer den San Miguel ligan aritzea, maila galtzea zer den ere bai, eta orain berreskuratzea da haien erronka, haien helburua. Lauak beraz playoffekoak lanean, eta Juan Alegorburu lankideare agurtuko dugu, ea delegatuen armailan dugu bera, ea zer dioten klubetako ordezkariek, azen olako tentsioa izango den lau klub hauek bizi izango dutena, eta noski presidente eta ordezkariek bizi izango dutena. Arratsaldeon Juanan, aurrera? Arratsaldeon guztioi, tentsioa sekulakoa gaur benetako tentsioa. Argazki bat egingo dizuet, hemen holtza handi batean gaude, ezkerraldean telebista ikusteko aukera, arraulariak bertan, irudietan, eta bere bestaldean beste pantalla handi batean GPS-aren erreferentzia guztia daude. Erreferentzi horiei begira denak lepoko mingalante egingo zaie, irudiei ia begiratu ere ez. Hemen gaur denbore balio dute eta adi begira playoff honetan sartuta dauden lau klubetako ordezkariak. Hortxe da, delegatuen armaila, hortxe da Juan Alegorburu eta berak adirazi digu, eta orain irudiz ere ikusi bai. Momentuz GPS-ak zer dio Zumaiari dela denborarik onenak markatzen. Zumaiak 2 segundo Camargo eta Meirari, Santurtziri 2-3.
hori da GPS-a markatzen duena, eta gaurko estropada ere mua gainera berezia da, hemen zeharkako olatua ere izaten da, estropada ere muak baditu bere zailtasunak, oso ezberdina da gaurkoa, noski biharkoarekin konparaketa eginda. Baina Erne, hortxe da Zumaia eta Ziaboako denbora, 5-0-4, hori lehen erreferentzia, eta nahiko irekia maniobra, bala iruditu zait bukaera horretan. Zabal xamarra bai horre badirudi abiadura galtze zarren Ziaboga ez zabaleman, egi esan beste kaleak utzak daude, trabarik ez dago, eta askotan hori, naiz eta zabaltxiaua iruditu, pixka bat abiadura ez gestea galdu gabe, utxetik hasi gabe gero, ez da? Galdu gabe, segida pixkat eman, beste kaletan beste inorrez dagolako, ez? Santurtzi, 4 segundora, 2 segundora Camargo eta Meira, momentuz Zumaiarren lana, lehen luze horretan ona kontutan izan jardunaldiko garaiak 4 puntu izango dituela, 3 bigarrenak, jarraian 2 eta 1, eta denborak berdinketak apurtzeko bakarrik erabiliko direla. Puntuen arabera izango da zailkatze zaio hau, play-off. Santurtzirentzat, 5-0-6. Hemen gaur garaipena lortzea pausu ikaragarria ematea da, baina helburua bihar kanporaketaren amaieran lehen 2 postutan izatea da baserri. Hori da balio duena. Dudarik gabe ez, gaur paper estropada txukun egiten duna, morala eta gogo hartuko du biharkoari begira, eta esan behar hori ez, batu egin berdiela gaurko eta biharko puntuak, baina gaur irabazten dunak edo 4 puntu eta 3 lortzen ditunak, ja beste ikuspuntu batekin biharkoari begira ez. Akaba! ¡Vente boya! Entxe dira Kantabriarrak. Hemen da Camargo, prestatzailea Pedro Gabantxo, arraunlari handia. Castanedo, patroi lanetan. Post 0-8, Santurtzik baino segundo bat gehiago, erreferentzia Zumaiarena da. Ea Meira nola moldatzen den oraingoa. Naiz eta itsasoa mugitu ez egon, ikusten dio horre ontzi guziak palka txikila horrekin nola atera dien, kaela zabaltzen duen horrekin bazpadare, hemen jokuan gauzasko daude, eta horrek egiten duen traba baino mesede gehiago egiten du, eta ikusitu ontzi guziak lauak horrela dabiltzatela, ez? Erne datoekin GPS-ak orain markatzen diguna, Zumaiak Meirari segundo bat, Camargori 3, Santurtziri 7. Momentuz beraz, Zumaia eta Meira dira errentatxoaren jabe.